Gernika Lumoko udalak udalerriko hainbat puntutan irisgarritasuna hobetzeko planarekin jarraitzen du. Oraingoan Juan Galtzada kalean jardun du, Kutxabankeko bulegoaren aurrean. Espaloiak jaitzi eta galtzada berriro aizatu dute, seinale horizontalak pintatzeaz gain. Lan hauen ostean, lorategitako zati bat ere egokitu da, zehazki supermerkatu bakarraren eta Ausune tabernaren artekoa. Bertan errepidea asfaltatu eta seinale horizontalak margotu dira. Seinale horizontalak eguneratu diren beste tarteetako bat Santa Lucia, Mestikabaso, Iturriondo, Fray Martin de Murua eta Erdialdean ere burutu dira lanak.